Hemen goiez Donostirutz, justo zinemaldire invitazio bat emozko, eta hemen goiez Gaizka eta Uxuaz, Gaizkak hitz liburu den didauko, eta kontokozko Gaizkak abezetan goizan hori Bakedanon asuntu eta hori dana. Jose Julián Bakedano, gugaz etorten da kafe hartzean bai Eiartaz eta bai nigez, eta bera, zinemagilea da, ezta? Eta 86. urtean egin zegoen pelikula bat. Holako horrik 80. hamarkadako pelikula klasiko bat, oraingoz izen gabe. Eta eta Polonian restauro deurie eta orain zinemaldian estreinatuko da barriz. Eta inbiteu dozku eta arantzagoaz. Ia zer ikusten dugun. Nik ikusite dekot, Hau da hori Bolonian egon zen Hau da Bolonian egon zen, hori da. Barriztute ikusi dozu edo? Nik barriztu barik ikusi nagoen, ikusite dekot. Ez dakit, egon zan kontentan hori Bakedano, Jose Julián Bakedano, hori Boloniara joezala, hori renovetan zintie, bastante, Bolonian dauzela Europa mailan eta incluso mundu mailan renovetako pelikulak eta renovatzeko eta itxa ipini mikrofonu itxosoin berba, solta hori eskuna aukin Gaizka eta pasa Igez, Igez Tasio... Ez pasa, hola, buen pasetan. Eskuen aukin da jazta. Ez Tasio Igezko... Tasio da pelikula zarra, baina Tasio Igez be Polonian izan barriztu zala, ez da? Eta nahiko kritika honak aukin jauz barriztu da bienien eta oso ondo dauela dinue. Egan ikusi baina interesante. Igez, hau izin da kanpaina bat egin deurien moduan eta urtero barriztuten deuriz pelikula batzuk eta gero zinemaldien ematen deuriz. Eta ganera honik pelikula dire bere garaian estrenatu zirenak zinemaldien. Tasio estrenatu zen zinemaldien, pentsetan dut, estrenatu zen zinemaldien eta barriztu eta berreztu. Ni Bakedan hone pelikulak eta ez duaz ikusi, oin ETV hori dauzen moten bai, baina ez duaz... ETV ikusi, aukeri bintzet. Gehi asko dire zine experimental, 70. hamarkadakoa eta holan, Hau zeurretako da? Hau da fikzioa, hau ez da... Hau zeurretako da? 86 uste dut. Ez konek ondo dautzo bai, tipo dokumental, moduen dela época interesanti da ikusteko eta epokan zahazten ziren. Eta baserrie, da gure lagun baten baserrie. Eta Uxue, norena, a ber? Ez dakit, zein dena. Joserra Basaguren. Basagure, Joserra nada basarrize. Ezkenik ez dut ikusi, batzen hori ikusten. Joserra Basaguren, baserri, protagonistak direla Iro Landaluze eta... Felix Arkarazo eta Iro Landaluze. Horre dire protagonistak eta horre dire nahi bizi dire baserri baten Durangaldean. Eta baserri hori da, gure lagun baten baserri. Eta horre gaute dago. Urkiolan. Que bueno. Ez que hau dana da, hor Jose Julián Bakedano Gaizka eta ni eguerdizetan eta Gaizka dago justo nire estudioen aurrien eta askotan baur egotena kafieta hartzen eta Bakedano gai egotena bertan. Beti egoten beroetan gauza diferenti buruz eta da justo sarrera batzu zauko zan aurkezpenerako eta ez hauzko benga joeti gure duen da benga hor goiez egune pasetan, así que, a ver, Da aprobetxetan hau viaje bagabiz grabetan apurtxo bat, un tipo entrevista edo, tertulia apur bat, hori. Eta apur bat gaizan bakotetako, hori, no hasi izan zeraz, librerillas eta hitz librerillas edo, kontetako apur bat, histori ziren. Ez, entzuten, filtro bilen dago, Filtro egiten dago, bale. Gauzea da, ni hasi nintzela oindala, 14 urte. 14 urte, hasi nintzen. Maiatzean ingo duz 15 urte. Hori, egon nintzen behar barik, lan barik, ikusi neuen nekane berezi hartua jubiletean zala, eta liburu den da ez dagoela jarraitzailerik ez ezebez, eta hasi nintzen, galdetzu, 3-4 gauze galdetzu eta sin más. Igual asmo handi barik, izi zen apur bete
Baina dara da zian urte eta, bueno, Ostras, depori pastan da, Ostras, zer erengo zinen beste lokalien, da gero inaldatu nintzen zinen... beste lokal baten eta Aha. gero erosi neuen lokal barri bet. Ah, que buena. Bai. Bai. Eta, bueno. Bai, Eta hor zauze, justo gure lokal parien, artekale kalien horre. Artekale eta hiru hori da. Bai, aha. Da, zelan, honek urtiek edo ondo, posik hor hitz liburuen A ber, bai, ondo, ni gusturen hau, eta lana, bueno, beti da lana, baina, bueno, gusture egiten dut lan hori. Hori bai, pentsetan dut inoz bezena zela aberastuko lan honetan. Osea, da lan bat, oso ez jente guztientzako, Aha. Zan, da, egunerokotasunez Egunerokotasune, beti egon behar zara, gero albarana, gero faktura, gero eskaera, gero estirela hiegetan liburuek, arpei emon behortzezu bezeroa ari, iztela hiegetan. Aha. Dago hortxu, eta beti burruken. Bai, gero aparte kulturalki taulan interesante, ez? Claro, hori bai, horrek betetan zaitu apur bete, literaturak eta zinemak eta horrek apurtxu bete. Bueno. Zer dauko zu, zer atal dauko zu, liburu dendan? Osea, proportzioen umia, hola txaparta hau... Da liburu den da generalista bat esango daigun, ez? Ez da gu espezializeute edo esteko berezitasun bet. Holan, igual bai berezitasun egin alda euskal literatura, Aha. ez dala Zaintzen dozu berezik. zaintzen dut, exactamente. Segaitik, zual zara joan eroskire edo olako zer, eta bateko zuz liburu epe bai saltzean. Baina, klaro, ze liburu bai bestsellerrak dire. Dan Brown, Ken Follett eta zer. Orduen horrik badekotaz, klaro. Baina legintzena zeukiten, euskera, batez gauze bereziek. Bai, sartzen denak ja badaki, zentraute gehiago euskerako... Claro, bueno, argitaletxe berezitxuek eta... edozein, espainiarrak eta holan, eta batez euskeraz editetan dan gehien guztie guztetan eta eukitea. Euskeraz argitaratu duten dana. Eta horrek emoten dutxe berezitasun bet, liburu dendeari, klaro. Gero bai jotzu apur bat, kurazioan, esango dut, zaintzozu, adibidez etortzen den liburu de psikologia, de tal, de politika, tal, bai interesanti, auki jotzu. Zensura, esango digun, zensura apurtxo bat beti, klaro, da nire liburu dendea eta nik guroten azaldu behar dut, ezta? Ba, zuri guzteratzu zen gauza, Claro, azkenean hori gure bar egiten dozu. Bai, hori horrek egiten da interesante, azken filtro bat itozu da... Bai. Zensura, sailkapen bat. Sailkapen bat. Estandotela igual, zensura hitza, konnotazio oso txarra deko zela, zensura ez tozu egiten dozuna da, aukeraketa bat, Bai, zuri gustatzea zuzenak. Gero zure kriterioen arabera, bakartzen dozu, dendie horreitzen dozu zure kriterioen arabera, ez da zensura bat, zeuri edanez, egin aldozu. Ja. Beste modu baten balitz, igual ezin izango zinu nein. Eta horrek emototza balore bat, bai. Horrek emoten dotze balori. Bai, zigertzen da, nino egin... Zure firmie dendiek. Hombre, nik igual gaizka esotzotelako eta bere guztuek igual... zera nire interesatzea eta zelako, baina... Esartzen eta tapak eta ikustuz liburuenak eta dauz interesantiek, gauza interesantiek. Ez da tipiko popur, bestsellerrak bakarrik edo tal, sino que ondo da. Bai, dela gutxi hartu nahi, sobre, sobre la mente humana, tal, da gauza interesantiek, edo zinemai buruz eta... Bai, zensura berbea ez da egokiena, igual. Bai, kurazio bat moduen, aukeraketa bat. Aukeraketa bat. Bai. Etorten geta nik izaten dut zien komerzialeri, ez egizte zue bialdu Gran Hermanon liburue, mesedez, ez tokure saldu Gran Hermanon liburue, ero de zelan gehitzen da, First Dates edo, zeba dauzelako. Baina hau bai, justo Instagramen... Ez dut atara behiten. Bai. Eta batek eskatan baste, igual emoten dut, bale. Baina ez gure liburu dendan ez da gori. Ja, ez que hori pasea eta bai Instagramen adibidez, daukozuz, ni joten hasi ikusten arkitekturako gauzak Instagramen, pan, eta gero nire kanalera igoten duaz link horrek nire gustatzen dut zen gauzena. Orduan jozu como una curación dauen informazioanena, da ipinozu zure kanaldien edo zure dendan edo lo que sea.
Eta gero alkeli interesa joan alda edo tal, baina nik uste interesanti dela. Bai. Ez que gaur egun dauku dana euskure, baina ja norbaitek eiki lanketa hori, ba ondo da. Birreko lan bada, azkenien izten badozu zabalik dana sartzeko, Bueno. ez dutzezu Ja, linea bat emoten dendari, ez dutzezu nortasun bat hori da, bai, nortasunaz. Ez que gaur egun gainera interneteko asunt, oza, dana, bai, esan, nortasunera, esan, bai. Ez dinot, ezinbesteko lana da aukeraketa hori ekie, zehoztantzien sartzen dan guztiari bidi emoten badotzezu, ez dutzezu dendari nortasun bat emoten, linea bat, Bai. ez hori, eta edozein denda mota, ez bakar liburu denda baten, erropa denda bat, hor da aukeraketa bat, eta batzuk, edo, bueno, etxe jakin batzuk, diseinatzaile batzuk, Eta gero eta gehiago, Biharreko incluso... gauza bada, gainera, eske gero eta gehiago dau danerik. Bai, Ez badugu egiten sailkapen bat, esteko gure firmie dendiek edo, Bai, ezta? bai. Eta gero eta gehiago, ze dauku dana eskure interneten eta holan, orduen ja egotia jentie, gauza espezifiko hauek eta hilen balore gehiago, oza, humaniza hori jozue, bai. Oina adibidez, jo, dago modan be bai kafik eta holan, oza, justo hor, Zein? kafe asunto adibidez, ba, bai. kafe de, yo que sé, de autor, de tal. Ero perfumerilla hori, justo Maria Eugenia hori artekalen dauko bai den die, pues perfumes de autor, ba, selekzionetan, hori, ba, azkenien horretara doia, azkenien, ba, bueno, ba, gauza, bueno, esklusibo edo bintzet, egoti lanketa bat, aukeraketa bat, moduan. Denda txikisiek bizi iraun behar badau, denda txikisiek bizi iraun behar badabe, hortik joen bidabe. Bai, Ze bestela ez tekiz ere eginik. Bai, Ze bai. beste guztia badeko interneten. Bai, bai. Osea, zabalik, mundu hori zabalik badau, la katxarreria. Osea, Bai, bai, bai. orduen, bizi iraun behar badabe, Bai, selekzionau bidabe zondo gauzak, eta mon biotzie, beren hortasun txue, jakiteko abeitu, ba, hau liburu topauko do seguramente denda honetan, edo, ez dakit, hau perfumi hau, denda txorretan ze horrek ekartzen dauz horren zerak. bai. Edo marka honetako erropie, edo ez dakit noren erropie, dendatxo honetan egongo da. Bai, bai. Eta holan bizi iraungo da, bestela gaur egungo merkatu zabal horrekin, interneten eta guzti horrekin, akabaute dauz. Bai. Nik beste gutxaten behar. Gaur, judin esune, bai usue ondo dago. Baina, eski gaur egun interneten kontra itea da, osea, imposible da, osea, jenteak iten du clickbait goizean, da arrastien, alda gukin produktu hori etxean. Osea, urrungo gunean. Eta hori, niretzako hori da imposible. Osea, imposible ez transportistea, osea, gauze bat bakarrik ez dutxu ekarten, inbezu pedide minimo bat, 100 euroko, hasta que bueno, iziteko apur bat rentablea dana, claro. Bai, bai, eta parte daukozu... Horren kontra iteko, eman botxezune da, ba hori, humanidade apurtxu bet, persona bat dau, tratue, sartxean da dendara eta badakit jenteak ez teguela gure, jente ez duk ez tegu gure hori, gure dugu anonimatasune, jenteak gure dugu, Bai, baina da... Eta beste mundu bat da. Lehen zauen informazio emaz limitau moduen, no? Internetaz daukozunez, hainbeste informazio, ez da algo, oza, positibo izan alda, baina bai daukozu informazio larrei. Orduen ja, olako lekuetan, aukile txoko bat edo, gauzak aukeratute, bai. Edekozun leku bat da. Bai. Eta ez tozuzuk lan hori hartu behar interneten topetan auta bestie badakizu hitz liburu dendan, mota hontako liburuak egongo die. Bai. Topau bier barik. Edo ez dakize dendatan, estilo hontako soinekuek eupinguaz, topetan ibili barik. Lan hori, ja, dendarizek ingedekonez, hori da pizka bentaji bai eskaintzen dana, ez? Aparte, tratu personala superimportanti dela niretzako, igual gaur egun jente asko ez dau gure dendarizaz berbain, hori emoten da. Baina, dendariz epe jakin bikozue, ez da? Momentu bakotxien nor sartu dan eta pizkat ikusi ze perfil eta, oneri emon aldotzet edo beste honi, igual ez dotzet berba asko inbier, ze... Igual sartzen zataz hau eta liburuek eta... Edo itxi ikusten, klaro. Ez, incluso soidez, baina askotan horien nien bakafi hartzen goi zen sartzenaz, ez dago buruen liburu bat erosti, baina sartzen zazten ze ikusten liburuek eta, que interesante hau edo tal da, ondo da hau. Hori, hitz zabaldu zanean, liburu dendea, 1976 urtean, izin zen Durungon, izin zen
vanguardista. Ze momentu horretan arte, librudendak egiten ziren, zera izango zut. Sartu eta segiduen mostrador bat, ezta? Bai. 1976 nabil Es que de hecho, bai, barkatu, mostrador bat, eskatzen zion liburu bet. Bai, barkatu inciso, Gaisa. Es que justo pelikula, quedaron pelikulan baten agertzen da hitz liburu denda bai, Bai. De esa época, oza, 80ko, bai. Beste, bai, bueno, bai, jarraio. Bai. Eta liburu denda, zan, oza, zuzartzen ziren liburu, eta zan, ez dakit, ultramarinos batera sartzea moduen, ez? Bai. Eta ultramarinos be bai da desberdine, oza, supermerkatu bat, eta ultramarinos bat, zuaz ultramarinos batera, eta eskatan zion. Emoi uste zu esnea, orioa, eta ez dakit zer. Bai. Eta berak emote hotxun. Bai. Eta lehen liburu dendak, ordura arte ziren holan. Liburu eta azkena hau, eta hau liburu hau. Eta revista bat, eta periodikue, bale. Bai, tipo kioskoak ziren, bai. Orduen, izin zen lehenengo bat Durungon, izin zela, holan, zu sartu alzara eta joan begitan liburu guztiek. Osea, tipo, hori. Bale, ez tokoak inori, ostra, claro, lehen zan tipo farmazia baten moduen. Lehen farmazia baten moduen. Mostradora eta la trastienda, eta trastiendara sartu zen la dependiente edo el dependiente, bai. Oro korrienten da guztizetan pasau da. Bai. Lehendan kontzeptue, barra bat, edo mostradore bat, eta gauzak. Eta gero zuk eskatzen zinun hau eta beste, erropana igual be, lehen sastreriziatan egiten zan gehiago, baina ez, da proba hori bestie, hori bai aldatu dala denda mota guztietan. Oin bai dala pizkatxo bat ikusi, iguele agurtzen dozu sarreran dendari, baina ondino bazteko zu inungo izketari berakin, ikusten dozu, ez, lehen dendak zien mostradora eta hostien beste dana. Hori kontzeptu ebaldatu inda pizka bat. Hori, eta hitze... Ultramarinos eta supermerkatu, horako dendetan bai eukibot hori konzeptu, baina librerize beti, ja oin dauen ez hain... Gugezetu dugu holan, gu gara iruro eta meretzen gehiago nintzen. Ni beste izto dezagut, eta bestea, klaro ez, beha, holan ziren lehen. Bai. Dau, Carlos Ruiz Zafonen liburu baten dezena, ez dakizena, da, liburu eda eskasa, eskasa. Dekola libreri bat, eta da holako libreri bat, holako tipo farmazia, oza, gure tezan, holan. Eta izin zen lehenengokoa horik nekanek izagozten, inzala hori konzeptu horregaz. Dana zabalik eta zu altzinen joan dendatik, liburu ebegitan. Eta nondik hartu zaren ideia hori? Bastakit, hori Leopoldo Zugazak eta... Interesanti izango zan hori, bai, Leopoldo Zugaza eta zera? Hori ni akordetan az, Artekalen egoten zan papel edizia bat akordetan izena... Bueno, super zarra, Artekalen ja Santanara llegetan papel edizia bat egoten zan. Entzuote berbaien maiztan nizu desu. Enaz akordetan izena, baina zan, eska akordetan azni. Egurrezkue, dana lur eta dana mostradora, eta mostradora nostien, karpetak, arkatzak, boligrafuek, kodernuek eta dana. Holan ziren dendak. Zuk eskatzen zentzen boligrafo bat, urdina, berdie, urdina, eta pintiotzun eta jazta. Oin, papelerizetara zoiez, eta deko zuz, danak estanterizetan, apaletan, dana ondo ipinitez, euk ikusteko nahi dozuna, ikutu behal dozu, zabaldu, karpetak, tipo self-service moduan, beste modua da, dendak beste modu baten planteaute dauz gaur egun, ez bakan librerizean. Bueno, gaur egun ez, aspalditik. Aspaldi, bai, interesante da, bai. Eta hori konzeptu hori bastakin handik hartuko segurien, igual, Londresetik. Hori seguro, bueno, eskor bai konta apur bat hori, Leopoldo Zugaza hori... Leopoldo Zugaza eta... Zelan da, joder, iztuin jata bine izena. Bai. Zerma idu, bekotan, Hori Artekaleko libreri... Arevalo, bale. Bai, pini, bai. Ez dakizi horre, baina pentsetan dozan Arevalo zan. Hori papelerizia hori, zar-zarrak. Ez que horrek zarrak bai, ja tipo protección histórica. Autentikoa. O sea, tipo UNESCO babes haukin uriko leuki, galdu dirpillo bat. Ja zarratu zan, Modan jartzen da. Ni akordetan azumetan, osea, Gonzala. Baina zan guai hauseine eta... Bai, ez que hori... Eta mostradora eta dana, bai, Arevalo zan, bai. Izkaren dazu hori... Justo komendau zu, eskor Leopoldo... Bueno, ¿cuánto bai Leopoldo, o sea, hitz relazio Leopoldo Zugaza relazio? Zabaldu zebrien Leopoldo Zugazak eta...
Joder, es que hoy iztu. Bai, bere lagunek, bai, ni bak izena, bai. Eta justo ni lagun bat... Raquelena osabea. Bai. Bueno, ipiniko dugu, goratzen mazak ipiniko dugu, bai, dekote. Vale. Bueno, eta horrek biek zabaldu zeurin, 76. urtean, lehenengotan. Claro, beste hau gizon hau, eskalenak horretan izena. Sagaztiza, sagaz. Hori da, bai, ipiniko du, bai. Bueno, esan aparejadora. Bai. Aparejadora eta materiales de construcción, hasi ziren saltzean. Bera, bizek zugazela, bai, hori ez jakin. Bai, materiales de construcción. Bai. Bueno, horrek zuen dureu... Ez jakin hori. Horrek materiales de construcción bereziek, holan gresiteak eta nahiko artistikoak, tipo selecto. Tipo selecto, esan. Ostra, bai. Eta leku horretan hitz zauen leku ere? Itzarra. Itzarrien, zauen? Bai, hor, materiales tipo selecto. Bai, hori zengo dago el año 70. Gero bihurtu zen, año 70, bai. Bihurtu zen galería de arte. O sea, egon zan, entre materiales de construcción y arte. Bueno, o sea, baina ya inquietude batzuk horrek eukingo zen. Inquietude, claro. Materiales de construcción un poco bereziak. Bai, claro, horrek esaten dut. Oin komendan gabizan liburuena, bardinekin zabien, materialarekin daulan, bai. Eta... Gero, galería de arte eta joaten ziren, Lerdi, Oteiza eta eurek, joaten ziren, bai. Bai, zan joten, materialak eta... Saltzean euren laminak eta euren gauzek. Eta zeukien zan material de construcción, eta gero laminak eta... Bai, eta gero ja bakarrik bihurtu zen galería de arte. Bai, bihurtu zen bakarrik, eta gero hasi ziren liburu saltzean. Eta orduen ja bihurtu zen liburu denda, gero, pilla. Claro, galería, o sea, materiales de construcción eta galería de arte, hori pare bat urtetan ja desagertu zen. Urte zan izin zela oso harine. Bai. Irudenda moduen ja gelditu zen, 76 aurrera, irudenda moduen. Ostras, bera argazkiri dauen horrena txulu izango zane de esa época. Eta gero, bai. Eta, karo, baina behitu, justo ez hausune, itziguren izango zan igual lehenko hori sortu bana, ja euren konzeptu belen dizatorrelako con los materiales de construcción, museo moduen zaukilako, bai. Museo moduen. Jo, interesante, ostra. Bai. Ondino, ez deko guz pare bat eskegite, pare bat Balerdian. De esa época eta fumeta. Bai. Ari dire hango ordukoak. Ostras. Ez maz dire nekanenak ez diren nireak, ari egunen baten nekanek hartu eta eroen aldauz. Baina, bai. Ez da zitxite. Joder. Ez gero txo dekozue bai, hori aparte de liburuek eta, dekozue zati bat viniluekin eta bai, ez? Bai. Hori nundi dator, hori zure aportazioa izan. Hori, bai, bueno, nekanek, hiru lau saltzen zuzen bila asko ez dutzen iten, eta nik hartu nintzen amindela 4 urte, bai, musikia guztetan jatarralez, hori, hasi nintzen musikia saltzea. Joder. Eta ondo. Eta zer dago zuen, ze tipo, bueno, daneti dago zuen, baina... Claro, bai, zure guztuek, zure gustatzen hartu zenak, edo... Euskal rock eta euskal musika, bueno, Benito Lertxundi, Mikel Lago hori bebai, eta euskara zuztan da asko. Autoekoizpenak eta holan ez, horrik dire gatxauak saltzean, eta ganera eurekaz beharritea da sale bat. Bat emak badekot, bela autoekoizpenak. Eta gero internazionalak, nazioarteko musika. Bastante aukeratute bai, Bai, claro. Deko zu Nirvana, Dylan, Bob Dylan, edo, Metallica, bueno, heavyek bai, heavyek saltzen dire beti. Bai, heavyek bai, gehiago. Maiden, Metallica. Bai. Los heavies no mueren. Bai, o sea, diote horre... Los heavies no mueren. Bai, curioso, o sea, Bob Dylan da gehiago, o sea, horako más country. Tradizionala, eta guztetan jako viniloa. Bai. Metallica, Guns N' Roses, bueno... Bai. Black Sabbath eta Led Zeppelin. Eta horrek erosten datorren jentie bai, dator Durango kanpotik bai, edo Bilbotik, edo vinilueketa, edo lan ikerten da, edo lanetik inguruko jentie... Bai, batzuk etortzen dire, man ditxo que vendez vinilus eta, bai. Zori bai dator, gero eta gehiago, viniluen asuntu eta modan jartzen dabi, edo... Bai, gero eta nik pentsatu. Ez que nik uste hori, azkenien, con tanto digital y tanta leche, azkenien lo más táctil edo tal bai da bira. Gero, pasetan dan, viniloak asko, igual talde bateko izan atarraten dut lan bat, ez? Bai. Urte zen disko bat. Atarraten dut diskoa, eta atarraten dut viniloa. Baina vinilo hori
ez da saltzen hainbeste, ez dakiz egeitik, hori viniloa barri ez da saltzen. Saltzen dire viniloak bere garaian, vinilo formatan urten zirenak lehenengo. Vale. Bai. Edo, jo que se. Bai. Nahi da, erosten dauenak igual, ni pentsetan dut izan leikela, gure dabielako jatorrizko horretara buelta hau, ez? Da, oin barri bat viniluen, bueno, ez teko hainbeste zentzunik edo. Jatorrizkoe vinilue bada, jatorrizkoe erosi nahi da. Igual horregaitik izan alda. Bai, nik ez dakiz egitidan, beha... Nik etxe ez kortatu, gaur bertan bi kortatu nazaldu dutaz. Garaian urte ziren... Ez que gainera di, guapo, imagen moduen be bai, daukien hori portada ditzen hori dago txulu, da. Da gero beste goixo bat hasi dena pasetan, bueno... CD-a, compact disc, klasikoa, klasikoa. Ja da vintage. Ja bihurtu de vintage. Bai. Eta gente hasi de barriro atraten CD-ak dire vintageak. Ostras, bai. Osea, gauz Spotify garaian ez dakiz erran, orduan CD bat, umeak ez dakiz erran CD bat. Bai. Joa, da. Kaseterik etestako zu, ez? CD eta vinilo. Kasetak ez teko eta. Ez que hori bai, izen mitiko, etorriko da, bai, ataraten dut. Ochentero total. Kaseta, Eta, claro, hori pletinako inbehar duzu. Bai. Ez da jenteko indoko hori, jente asko vinilo entzuteko hori tokadiskosa edo... Igual gero eta gehiago bai, ez? A ber, vinilo entzutea, musika, era horretan entzutea, eske da... Ipini bersara musikea entzuten. Ja, bai, gustau. Da irakurtea moduen, ipini bersara, ez da? Zue baduko zue etxien edo zuen etxeko eda duko zuen intentan, ez? Dendan baduko zue. Nik erosin egon. Dendako ezebuko erosi Bai. Jo, baina eske, claro, bai, sonido da diferente da, guapo hori diskoena eta da, hori granulago hori... Ondo da. Amendik da, bai. Listo, ez da hemen. Eta gero oso bai piano hori zuekoten da... Piano oso borik edeko, sarra edo, baina sarra ja urte batzu badekoz bai. Nire lehenengo pianoe, gero erosi gainun beste baten dan dekogune, elektrikue, baina etxekue da pianoe. Mekanismo guztiz edeko barrutik oso soinu ona deko gainera, eta marka ona da. Horren dendako zuza, dendako ez. Dendako elektrikue da, entxufetakue da. Bai, nahiko soinu ona deko bebai, ondo dau. Ondo dau, dendako ondo dau, baina etxekue ja beste gauza da, Dau txule buena bildani eta entzuten abatzen. Etxekue oso guapue da. Bai, gainera gurrezkoe eta benetako piano bada. Ostras, bai. Da guapo, ofizinan lan nien egotita gazten zai joten igual gantzien behin, da entzuten dago, txula. Bai, ez da politxe da hori, bai. Ja desentren nauten hau, baina, bai. Ose peinien emototzet. Bai, da gero, bai, formatu da, txulo hori, libreriz jokiti hori, bai, jarteko txoko bat, pianoe, tal. Bai, txulo, eta bai. Eta zelan, da gero bestalde, zelan ikusten zu tema sare sozialen asuntu eta lehenengo gaberoetan, movidon, Zelan... Bai, konta apuru bat, Sare sozialen... Oin biditxuk eta zizei goteme bai, osi que... Bai, emoten dugu, ez dakit, ez bezero guztientzako, baina bezero askontzako oso importantea da sare sozialetan egotea. Bai, eske, sare sozialetan hori aporta baldozu betiko zera edo apuru bat diferentea, así que, herramienta bada. Beti zinez apuru bat, ni teknologia zalea bai, esteptikoa bai gina zela, Bai. Esteptiko horretan eta esaten dut, etorri behar, batzutan bitu, bakizor pasetan da, baduz lekuekoin libros de wifi eta más artesanal y más no sé qué, desconectar, hori bada, hori etorri alda. Jo, baina da herramienta, azkenean ingo izango entrevistiken eta, da digitala taula, baina azkenean hori komentu zen gauza, denta sarraz lan zan, eta azkenean eta aldozu informazio bat bai interesanti izan aldana. Osea, da kuriosu, lo del tema digital, de interneten eta holan, seguzan erabiltzozun, incluso potentzia baldozuz denda lokalak eta holako zerak, da, segun ze perspektiba mototzazun. Claro. Ez daki, da, txejonoak groseruntz, osea... Bai, handik adiot intenteko du, Bueno, zuk izetan duzu hau. Bai, eta bakalera inguru ez daki, parketako... intentetan da zelako zera dauen, eta goiz ikusten. Zinemaldireagoa zela, ez? Bai, ez da hori, ez hori tema digitalen eta nik ez hau bai, hori
interesantia dela, dendako gauzak eta bidizunetati eta Instagramen daulan, aportatzeu zule bai, osea, jentia apurat ikusteko zer daukuzun dendan eta holan, ez dakit, edo, bai. A ver, oso tresna potentie da. Oso tresna potentie da, eta gaur egun existitzen den tresna potentienetarikoe da ezagutarazteko. Eta... Da jende jakitzeko zer daukozu. Bai. Batez bitu guk umeak dekoguz, eta ikusten dut dagoela hor, oso arriskutsu izin aldala, Bai, da, herramienta impotenti dela, oso ona edo oso txarra. Eta oso txarra. Erabilera dau gatua, ez da? Erabiltzen ikesi da. Baina, engantxetan dugu oso harin, oso errez, engantxe bat da, terriblea. Bai. Eta umeak horre, ez direko, zu gai zara esateko kantzeunez eta itxi apur bet, ez? Bueno. Eta holan da bez. Gozetan da, ose, igual zoz ezabiz ikuste interesanti eta esforzo bat, bai. Baina holan, segunduen moduen. Bai, nik adibidez hor, dutuke liburu den diaz daulan, liburu bai betiko gomendean du ez, YouTubeko bideo bat ikusi edo tal, edo liburu bat irakurri ez. Claro, ordenadori, mobila zibiltzek ez dut eskatzen esfuerzoik, liburu irakurtzi bai, baina gero aportatzotune liburuek da, nik uste askoz gehiago, nahiz da kontenido antzerak, izan alda tekstu bat bardine YouTubeen edo liburuen, baina liburu irakurtasunean, ez que absorbez mejor, edo da beste konoti, bai. Zu dinezunan, bada egie, zaten deurila, dauz estudioak, irakurten dozunean, papelean, osea, ez dakit segaitik, hori, informazio hori, gelditan dala askoz berrezau cerebroan. Hori, ez que zu YouTubeen dekozuz mille irudi, mille soinu, mille... Orduen, ni nau liburuen dal nau liburuen, ez dau besterik munduen. Edo esan dune musikan, bai, vinilo bat entzuti, edo Spotify pinki, ez que... A ver, ez da, eso bez, txarra, baina da sakon hau bebezi, orduen, ez egitzago esforzu bat, baina eta aportan a mi maz, osea, apurua da, bueno. Musikan, hori esan duzule, musikan, guri hartzean ginen zinta bat, magnetofonika bat, klasikoa. Bai. Sartzean zinun kotxean, eta entzuten zinun osorik. Eta kara, Eta hori, artistak, jo que se, edozein artistak, gure zeuen hori entzutea, hori, 10 kantak, 5 kant alde batetik, eta hori gure zeuen, eta zuiz, ibiltearren askotan aurrera tatzea entzuten zinun osorik. Eta hori da... Txapakatu, anoetan aparkako du igual. Ez dagoa egin urrin bezan, paseo txo bat. Y así aseguramos un poco, bai, venga. Bai, jarri jo, ez dago esaten daizka? Bai, hori, artistak... Ezagutu eza, artista batek gure dugu. A ver, ez dakit, Zutagar, jaiotxe basatia. Da, de pe a pa, ez? Osea, 10 kanta edo 11, eta zuk entzuten duzuz danak, eta dinezu, bueno, ja badaki zer gure duen esan. Osea, zer... Transmitidu dut, gaur egun dire kantak, YouTubeen edo Spotifyen edo... Oso lotute irudizaz, ganera. Oso lotute. Ez da bakarri musika entzun jada, beti videoklip bat... Bai, distrai bine zaitu, incluso hori pasatzen da igual YouTubeko musikan. Batzu dipinotzu etapa bakarrik, baina pasatzen hori videoklipe dipinotzu, eta ja te distrae eta da movida bat. Baina, bueno, hau epokitoko jaku, ez dakit. Bai, nik uste bai, honen hau bidiz biteko arrazoi bai, apurua da joan lako gauzak eta jentia ezaguteraztik eta holan interesanti da. Nik uste herramienta bada, azkenien, orduen, bueno, a ver... Bueno, bai heltzen gabiz, zer gehiago komentetako gaizka? Bueno, jarraituko da. Beste non plaie, gauza asko belitu dira, baina interesante. Gauza asko beste Bai, hori da, beste bari, kontaktun gauz bai, arte agur. A ber, hau pelikuli ezakudan da komentauko du urrengo baten. Disfrutatzen dugu. Arte.